Herriberriko Frantziskotarren komentua ixtera doaz, 8 menderen buruan. Izan ere, historia luzeko eraikin handi horretan, 3 fraide besterik ez da geratzen. Herenegun eman zuten azken meza. Aitor Perezek bisita egin die, euren azken egunak nolakoak diren ikusteko. Lasai ikusten dugun elizanetan, izan zenuten agurra. Bai, agurra eta, orain lasai dago eta inorren ez dago, baina bete-beterik egin zen. Eliza honetan egingo den azkeneko meza izan zen. Bai. Zure kideak ostiralean zu larun batean, baina giltza pasatzea egituko zaizu, pena pixka batekin? Alde batetik bai, izugarrizko pena. Nik gaur sentitzen dut, olako tristura bat bezala. Oinarte ez dutela sentiu. Gaur egun emezeta joten ginen behazetan, sentitorte zen. Eta gaur berriz, egonga patria hautan, iruru bakar-bakarrek, kapilan gehu iruru bakar-bakarrak. Pena bat hau etxe hau izteia. Etxe hau eta ingurua. Carmelo, esaten zenidan, baten batek esaten dula, hau dala, komentuaren zonalderik politena. Bai, toki oso berezia da. Zuk esaten duzu, gaztelua ikusteko tokirik edo ikuspegirik onena daukazuela. Hori esaten diet nik pertsonei. 3 zarete, eta jadenegia esaten zenun bezala, atea itxi behar duzue, baina hemen, zenbat fraile izatera iritsi zineten? 100-tik ora. Zuek goiko pixuan egiten duzue bizitza, Carmelo, baina hemen garai batean sekulako bizitza, nun gaude? Bai, beste garai bateko jantokian. Hemendik jantoki guztian, zegoen jendean gana, irakurtzeko tokia zen, ezta? Hori aspaldiko kontuak. Batean, irakurri egiten zen. Momentu hau ez da beste momentu batzuk bezala. Garaiak aldatu dira. Bai, ez dago proilerik eta derrigor tokin batzuk itxi min behar. Bokazio falta. Beste motiboik ez dago. Zuk emango diozu buelta giltzari, zeinek, egin zuen? Bai, seguru asko bai. Eukituko zaizu, larun batean, ez? Bai. Larun batean izango da momentua orduan, Carmelo Goain egiten ari duen bezala, hemengo ateak itxiko ditu, eta orduan bai, 8 mende historiara pasatuko dira. Nola aldatu diren gauzak pare bat belaunalditan, harritzekoa.